Grabatzen ari garen unean, goizeko 11:42 minutu diren honetan, herenegun jakin genuen berri baten inguruan hitz egin behar dugu, izan ere, Jagoba Arrasatek, Luis Abalzak eta Braulio Bazkezek, urrenez urren Osasunako entrenatzaileak, presidenteak eta kirol zuzendariak, prentxaurreko batera deitu zituzten kazetariak arratsaldeko 6:00 zer edo zer iragarri behar zutela eta, bagenekien gutxi gora bera zer iragarriko zen, azken egunetan zurrumurru handia egon baita Jagoa Arrasateren kontratu berritzearen inguruan, eta azkenerako ba, berria baieztatu egin zen, hau da, Jagoba Arrasatek datorren urtean ez duela Osasunako entrenatzaile izaten jarraituko. Horregatik, iruditzen zait Jagoba Arrasate izan den entrenatzailearekin eta abar, Kirolunea bezalako kanal batean, hau da, Euskalduna, Kirolzalea, ba, merezi duela bere espazioa eta gainera miresten dudan persona izaki, ba, bere ibilbidearen inguruan hitz egingo dugu gaurkoan eta pixka bat zer eman dion Osasunari aurretiaz ere Realean eta egontzenean, naiz eta etzuen Realean etzuen zorterik izan lehen entrenatzaile bezala, baina jada ikusten zitzaizkion zertzela batzuk eta horiek ere aipatuko ditugu, lehenik eta behin aipa dezagun bere fitxa, Jagoba Arrasate Elustondo, berriatuan jaioa, bizkaitarra, 1978 urteko apirilaren 22, gaur egun 45 urte ditu, eta entrenatzaile, ba horixe, berezia. Bere ibilbidea Realean hasi zuen, kasu honetan 2013-14 denboraldian, Philippe Montagnerrek taldea utzi zuenean, hain zuzen ere gainera Philippe Montagnier entrenatzaile frantziarrarekin eta Txema Lumbrerasekin batera hirugarren entrenatzailea zen Jagoba Arrasate Reala azken aurrenengo aldiz txapeldunen ligara sailkatu zen urte horretan, eta Philippe Montagnierrek taldeari agur esan zionean Realak Jagobaren aldeko apustua egin zuen. Bi urtez egon zen Jagoba Realean, 2013-14 denboraldian eta 2014-15 denboraldian ez zuen denboraldia amaitzerik izan entrenatzaile berriatuarrak. Eta hala ere Realean jada erakutsi zituen zertzela batzuk, hau da, gogoratzen dut adibide bat ipintzearren, Real Madriden aurkako norgehiagoka bat, bigarren jardunaldian, hain zuzen ere Carlo Ancelotik etxetik kanpo Real Madridekin jokatu zuen lehen norgehiagoka bere lehen ibilbide horretan, ba, bertan huts eta bi hasi zen Reala galtzen, Real Madridek sekulako nagusitasuna erakutsi zuen, baina Jagoba Arrasateren nortasuna izaera ainda lehiakorra azkenera arte ez etxitzea, azkenera arte borrokatzea, ba, Realak azkenerako 4-2 irabazi zuela. Eta noski, kalitate handiko jokalariak bazituen, orduan Realak esate baterako Carlos Vela, Xabi Prieto, David Zurutuza, Einau Zubikarai jokatu zuen gainera egun hartan atezain moduan, jende askok noski gogoan soberan gogoan izango duen norgehiagoka da, Real Madriden aurkako gura anoetan, eta pixka bat horrek ere bidea edo eman zionez bere entrenatzaile inposizio hori edo erakusteko. Gero Realetik 2015-16 denboraldian Numantziak fitxatu zuen, hemen hiru denboraldiz ere egon zen, 2018-19 Osasunak fitxatu zuen arte. 2018-19 Osasuna bigarren mailan zen, urte oso zailak igaro eta gero lehen mailara itzuli zen, baina 2017-18 denboraldian berriz ere bigarren mailara jaitsi zen, eta hain zuzen ere Jagoba Arrasateren aldeko apustua egin zuen urte horietan, eta lehen urtean iritsi eta taldea lehen mailara igo zuen 2019
2020 denboraldian hemen, Jagoba Arrasatek jada bere lehen pintzeladak, zertzeladak utzi zituen Osasunan, ez? Talde lehiakor bat, alik eta sendoena atzeko lerro horietan. Eta hori izan da pixka bat Jagobaren arrakastaren gakoetako bat, ez? Lanaz gain, noski, gizon langilea baita. Bittor Alkizarekin batera, iritsi zen Osasunara, elkarrekin egin dute ia ibilbide guztia Osasunan, eta biak batera eskutik joan dira urte askotan zehar. Lehen mailara igo ostean, 2020, 2021, 2021, 2022, eta 2022, baratu, 2021, 2022 arte, bueno, Osasuna ongi jokatzen zuen talde bat zen, fitxaketa, kalitate handiko fitxaketak ere egin zituen, esate baterako Tximi Ávila, Darko Brasanaz, Nacho Vidal, kalitate handiko fitxaketak, ligan jada ezagunak zirenak, liga bera ere ezagutzen ez zutenak, eta horrekin ongi lehiatzen zuen talde bat zen Osasuna, baina inoiz ez behar bada hor Europako muga horretan edo behintzat borrokatzeko postu ere horietan. 2022, 2023 denboraldian ordea dena era bat aldatu zen hankaz gora. Aurretik gan esan dugu Osasuna ongi jokatzen zuen talde bat zela. Jokalari kalitate handiko jokalariak zituena, baina jada 2022, 2023 denboraldia antologikoa izan zen gorritxoentzat. Lehenik eta behin, lehen mailan Europara sailkatzeko aukera izan zuten. Kasu honetan, seigarren postuan geratuta Conference Ligeko aurrekanporaketa jokatzeko bide eman baitzion. Pena izan zen Europa Ligen ezin sartu izana, baina azkenerako konferentzekin konformatu behar izan zuen talde gorritxoak. Eta gero kopan. Kopako arrakasta ikeragarria izan zen, Jagoba Arrasateren taldearentzat, benetan amestutakoa, zaleek ere asko gozatu zuten, eta hauxe izan zen pixka bat Jagobak urteetan zehar, pixkanaka, oinarri bat hartuta, eraiki zuen proiektuaren gailurra edo iaia gailurra ikutzea, noski, gailurra ikutzea objetiboki hitz egin da, tituluak irabaztea da, eta kasu honetan, naiz eta Errege Kopako finalera iritsi ziren ez zuten kopa irabaztea lortu, benetan egun, krudela izan zela esan daiteke hori gorritxoentzat. Ja, kontua kontu, oso denboraldi ona egin zuten, serioa talde ia guztiek errespetu ikeragarria zioten Osasunari lehengo urtean, konferentzera sailkatu ziren, esan dugu kopan finalera, eta gainera finalerdietan Athletic bezalako talde lehiakor bati irabazita, Athleticek kopan azken urteetan egin dituen denboraldiak kontuan hartuta, ikeragarria egin zuen Osasunak lehengo denboraldian, eta azkenerako horixe, Kartujara iritsi, Real Madriden aurka finala jokatu, baina ezin izan zuten irabazi, eta hortxe behar bada, Jagobaren arantza zalantzarik gabe hortxe egongo da. Aurtengo denboraldia oso bestelakoa izan da, batez ere atzealdeko lerro horretan fitxaketa garrantzitsu bat egin zuten Alejandro Katenarena, baina hain justu ere kontrakoa ari da gertatzen, sendotasuna emateko fitxatu zuten Mostoleseko jokalaria, baina Osasuna behar bada inoiz baino gol gehiago jasotzen ari da, ia da azken denbora honetan gora egiten ari dela, denboraldia ez zuten bat ere finasi Arrasaterenek, eta lehengoan jakinarazi zuen Jagoak, datorren urtean ez duela Osasuna entrenatzen jarraituko orain. Pixka bat Jagoaren figurataz hizketan hasita, hemen behintzat miresten dugun entrenatzaile bada. Alde batetik noski sekulako entrenatzailea delako, bere taldeak futbol oso lehiakorra erakusten duelako noski, eta beste aldetik berriz euskararekiko duen kompromisu horrengatik, ez? Alde batetik gogoratuko dugu Arabia Saudiko prentsaurreko horretan Superkopan, aurten gainera Superkopa jokatu du Osasunak, ezin izan zuen Bartzelonaren aurkako
kanporak eta hori gainditu eta beraz finalean sartu, baina aurtengo Arabiako Superkopako prentxaurrekoan nola ETB-ko kazetari batek gazteleraz egin zion galdera eta Jagobak zintzo asko euskaraz erantzun zion. Gero euskal selekzioa entrenatzera deitu, aspaldiko parte zainera gure selekzioak norgehiagoka bat jokatu duenean, ba, hortxe Jagobak ardura hori hartu zuen, importantzia handia eman zion norgehiagokari, gero deialdi ahal izan zuen moduan eta ahalik eta hobekien egin zuen. Eta, bai, konpromezu handiko entrenatzailea, balio handikoa, oso humanoa esango genuke, oso humanoa, gertukoa, eta zalantzari gabe entrenatzaile bikaina, eta horregatik esan dugu hemen bideo bat ere merezi duena. Gero bestalde, eta honekin amaituko dugu, ba, presidente bat prentxaurreko batean unkituta ikustea entrenatzaile bat, badi joanean, ez da oso ohikoa. Eta lehengoan, Luis Abalza, Osasunako presidentea unkituta ikusi genuen Jagobaren inguruan hizketan, eta horrek ere noski asko esan nahi du, sare sozialetan ere soilik laudorioak ikusten ari gara Jagobarekiko hitzonak, eta hori Jagoba bezalako personek soilik lortzen dute hain hitzonak eta hain eskertuak izatea. Beraz, bejon deiola bere ibilbidean Jagoba Arrasateri eta zorterik onena. Etorkizunean, nik uste lehen mailan jarraituko duela entrenatzen, ikusiko dugu ea ze klub hartzen duen, edo beste leku batera joango ote den, berak ere esan zuen, elkarrizketaren batean inglesez ikasten ari zela ba noizbait kanpora joan beharko balu edo entrenatzera, ea, ikusiko dugu, futbolak bira asko ematen ditu, eta ea, Jagobak nun amaitzen duen. Hau xe beraz, esan beharreko guztia, aurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan agur.